Bai. Pakito ez da honen. Oina aldein du. Bakarri lan hau. Oina ere. Etorri. Zera? Bisitan etorri eta baki. Baina, bueno. Zein hor dizu. Usilik egon nahi. Bizia da, baina ez da. Baina, hemen ez aiz bizi, ez? Festata etorri eta nola alaxin etxean, egon batzutan. Baina, atzen niet, alde nien berko niet. Gabaz, erdetzen niet eta galdu iten handa, baki. Tortzen hau gero, nerean nahi hau nunda bilen da, beti aldin da, beste nun beti nahi biltzen. Kaso handik etxin iten, ez bat diontan. Lehenen alaxin nuen, ni beti bakarrik da eta horra aldit ezin nien. Eta ze kontatzen ba, jarla jarrita. Karo, horretik daituen, telefonoa, etxekoa, ondigen etxekokin segitzen, ametxeken gorri horre poite. Hau, kristo nahi. Zarrata berretzen nahiko ondo ustartze ezkin honek, Bai. Eta ze, ondigen ez bere atzetik biliko lehen ibitzitzen abezela. Mazurokak, benga. Eskondu itzenan? Aiba. Ezki du, alditen jau, ibitzeetun, haurin dune behire, nahiko mozola, da gero, gaudit ezin jau beste gauza asko. Jakingo hainu zenbat gauza galtzen dituen, ase poltsakak eta poltsakak, bilduko genituzke. Otarrakak, gara batetik azite, otarrakak. Da ze? Kasuitin jonan da, zoze, kalamarxo batzuk eta bermute hartzeko. Oño, etortzean bat, nire bai, nire apuntengo nani. Gaur lehendagai etorrikoen. Lehendagai eloiola. Ignacio, gure patroi handia. Muy pero muy buen día, buenas tardes o muy buenas noches a toda la banda de Inconformi. Muy pero muy buen día, muy buenas tardes o muy buenas noches a toda la banda de Inconformi. En este canal que busca un poco más de conocimiento en lo que refiere a la comunicación. Hoy vamos a ver un encuentro muy esperado. Muy esperado porque es interesante ver cómo dos personas que tienen una comunicación muy particular ya la hemos tratado en el canal de manera, digamos, aislada. Intentando comparar situaciones de comunicación entre Nayib Bukele y Milei, ahora se encuentran. Son dos comunicaciones muy particulares, ya la hemos analizado. Hau da nahi zebitzen. Jesus. Beste zeinik espalego bezala, mundu konpontzen. Hemen gure alderdi ja jefe zeden danak, potxiko ponto beteta, dana ematen alderdi berdineko dila. Bai, etorriko ditu kontu bai, ezaten zorran gehotan du jakeula eta nire gixi horra izan ninenan. Hala, komuna loka berrei, hala, ez. Toketuko txoelu genatzetik ibile eta gero alaxi ziretzen. Zorrek, bazterretan. Bueno, zerbaitik izteko badin bada, esaten ni hano jesan molekin. Ez, gauzik aski urtetze benin ez da ikasteko. Ikastean inda ikasteko izena, bestela gehienak, zulo berdinien. Zost eta zost, irutzen benitun. Zulo berdinien, ui. Atraprier. Bueno, egin. Oin egin antzeko segitzen ere. Egutxe zinen ere bajo nahi alde baina. Ege bai. Baina puntu hartuta hau. Ondo. Estima esango jaimikun ganda sinisten ala. Bestek ez da hola? Jaimiku da hola dana? Ege gauzu berde esaten hasi ala ez. Nea nahi hori bezala. Berde? Zarra dila esaten gainea. Betiku. Da zainazioetan esaten hori. Zainazioek izena aldain imetzinen ani. Oino alaitin, jende modernu eta hola terapiatan da egitzen izena aldait ezin. Berikin ezin guztua ezin. Gure Pakito hau berriz. Iñaki izen bertzuna. Gero Pakito eta gero asimen handoile eta Pako eta gauza bat deitzen nahi, izen bat iritzen nahi eta azkenean beste batekin geldi honan. Bizi uste jo den bere izen horren disgustua. Eta baina esaten gustua dala, arrezen. Arrezen zen beti. Nik aldezkin ja pare bat aldiz izenan. Baina dara egin dugu. Baina izena ezen mengaitu nahi. Gu mengaitu? Ik ja lago gozak izan gaitu.
gu hemen gehitun hor barruen danakin ohartzen dan hori. Ostras, ni hori esan zinean da honek. Izertzen ba, irezkun bakirela eskudakela, o eskudala, edo burua. Idekin hori, eta gu betzen gino hori zeina izenan, baina hor azaltzea ez, gauz horien bidez. Hola, guzatu zizion alatzen atxin, zenben mundutan. Ba, urten egualdi txarra bai. Eusko pixketartzeare gelitzeko dan, baina, etzeron, behirue, baina, lehenko noiz izan zinen, nire inguruko batek. Egun behiruen junditun zumaire, itzurunea, plaiarazkoa, eta lanetik gertzen da. Otamarri, bai, otamarri, entzinen ama beron di hori, beste superkalentamiento tematiko horrenan, bai. Ba, egun urtantxe ez nahi amenitunan bilaunek. Ostute! Earra! Ez zainenan, hau enteratzen bani euskal telebista guatak, egun beronien ondartzan ostu. Bueno. Ai, hola atxegen, lehen alaxe bitze ditunan. Ustetan, zerbaitetan, da beste gauze baten bukatzen nena beri. Hau den, patuak eguna. Patu ati zegin edontxe. Ni ja dutxe emak ez. Hemen etxe hon, gainetik harrite errepatxo bat. Honek balkoi digitu bitxe izkinde. Gaur edan alainotut ez, baina giro beharra, egoteko kalin ibiltzeko eta pasira batzuk egiteko eta lagun giro harrien berreketa batzuk egiteko eta ez ditun berreketa beharra gutzen. Ba, danak beri bota bai, alaxe utzitzen. Nire. Lehen bezalaxe, oingo gaztige guapo etortzi duen, neska berriz apuña paninde, soñoko batzuk gini. Jode, ez da benezilen karnavaletan. Jo, ez da ginik, ze soñoko luze, sekuna mutx, ze izteo dazkeben. Etorkizume, bale kuneu, konturatzen bali bai emakumetasune zertan ondatzan, porque ontxe ahaztu ditu, gu ibilik duen daren ahaztute, baina oingo ikusten jenik, zeten bat libre latzen anien astu eta bezala. Lehenengo zulunan kizartzen baina bigarrengo aldien, yo creo que no, Asmen, goine, oingo gaztie zen goine. Hemen zerbait gertatzen ari da eta ez gera ohartzen. Argi ibili. Déficit de atención da teguta. Hori dena beste atención. Arreta zerbitzua. Arreta zerbitzua. Zerbitzari eri arreta. Bai, neska. Arreta gutxizekan hau. Da, harrera okerra kanpokuei eta jarrerak aldaute. Bai, neska. Horri bila ditun. Beztan nahi kasu inbar. Ezke bestela igual rasisti izango ditu. Baina ezke azpidimitze bat bestinatzetik. Eta hori abaniko pilo bat saldu dituztela. Baina, Jesus, abaniko etxein ez ez dago. Atentzio mateko batzen jendik edo. Korridatare. Abaniko gini. Jungo ditu, nina guten. Ni korridata, nesas korridas a mi, la verdad que. Oin, zezen sali izin ditu naga, Bueno, zezena gustatzen eski. Las vaquillas. Y, venga, Laimer puñeta, Laimer con nat. Vale. ¿Hemendik ordu dira? Vale. Y, bai, betiko legun. I bakin hori izan da bakin ondan. Ondan. Hola, hanberkin egin dugun eskaldunok. Jakinen gainin. Zertan aigean da nagusen. Baina, bueno, gaur ezingo nizin, urrengo bat. Venga, cariñito, guapa, guapísima. Pero hasta ahí. Ducha,